Garbi dagoena da guretzat oso emozionante izan dela gaurko ekitaldi hau. Markel Olano aldun nagusiari esan diot, opari bi jaso ditugula gaur, ezta? Saria bera eta ekitaldia da bai, ekitaldi oso ederra, eta uste Fagorreko jende asko bildu garela, eta danok pila kargatuta goazela etxea, eta ea hurrengo urteetan ere orain arte emaniko urratsak berresten ditugun eta aurrera egiten dugun lan munduan euskara normaltzearen bidean. Irutzen zait gaurko ekitaldik betetzen ditula gu jarri genitun helburuk, eta batetik da Fagor taldeari eskerrak ematea urte hauetan guztietan egin duen lanagatik lan munduan euskara txertatzeko, beste hizkuntzekin batera. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak esker hori eman nahi izan dio, Abadia saria dalako euskararen erabilera edo normalizazioan lan egin duen jende edo eragileen aitortza bat. Emozio hondixek, urte askotako lana, jente askoren parte hartzie, eta posigaz. Posible dela euskaraz lan egitie, mundu mailan lanin dabitzen enpresetan bai, ezta? Hortxe da, gaku etopetie, aukerak zabaltzie euskarari lan ere muen bai, eta datozen gaztiei leku bat ikie euskaraz lan hain daixien. Alegintzen garez, poliki ohitura horrek aldatzen joetia, ikustaraztia enpresa barruan be lana euskaraz aldalain, lan profesionala euskaraz aldalain, eta ez beti erderarako joera hori ez. Eta hortan gabiz lanian poliki ohitura horrek aldatzen. Jon Sarasuak esan zuen bezala, lan mundua ere izan behar du beste eragile bat, alegie. 40 urte alperrik ez gea ibili hezkuntza euskalduntzen, unibertsitateraino, lanbide heziketaraino, eta ikasle horiek danak lan mundua salto egiten dutenean, ikusi behar dute euskerak balio bat baduela. Eta horrek gure hipotesia da ekarriko dula erabileran areagotze bat. Azkenean, ibilbide luze bat egindako esfortzua izan da gaur saritu dana, beraiek erakutze da bie posible dela esfortzu hori egitea, eta gaina esfortzu horre gero fruituak ematen ditula, ibilbide luzeko jardun badala, ez? Lasterketa luze badala, baina lasterketa horitzeko ilusioz beterik oindiokan be badazela, eta egin daitekela. Orduan animatzia beste enpresa guztiak be, bide horretan aurrera itzia, benetan gure bagau euskararen normalizazioan pauso kualitatiboa izatea, azkenean lantokiak eta lan mundua be barneratu inbeulako. Orduan, zorionik berribuenak danoi.